ilunak iragartzen badituzte ere, feminismoak argi luzeekin borrokatzen ohituta gaude. Eta mehatxu eta mespretsuri gainetik aurrera egiten jakidugulako. Baina aurrera egiten ari gara. Eskuinaren mehatxuaren gainetik, Nafarroan aldaketa sozial eta politikaren zutabe nagusitako bat feminismoa dugu. UPD-en eta erregimenaren bestelako tentakuloen eredu kontserbadorea atzean utzi eta kontrako norabidean ibiltzearen ekin diogu. Emakumeok lehen mailako herritar askeak izan nahi dugulako eta merezi dugulako. Gora Euskal Herria Bildu. Oraindik ere 21. Mendean iraultzailea delako politikak emakumeak politikan aritzea eta iraultzailea delako bereziki feminismotik planteatzen ari garena. Iraultzaile izaten jarraitzen du feminismoak justizia soziala aldarrikatzea, defendatzea eta horren alde borrokatzea eta azkenean iraultzaile izaten jarraitzen duelako pertsona librez osatutako jendarte burujabea horren alde lan egitea eta horren alde borrokatzea. Eta horretarako, eta gaur aizpea eta airen artikulu aipatu da, horretarako politika publikoak iraultzea ezinbestekoa da. Argi dugu ez dagoela genero ezberdintasunak gainditzerik eta emakumeok alduntzerik justizia sozialean sakondu eta pertsona guztientzako bizi baldintza duinak sortu gabe. Zerbitzu publikoak indartuz, fiskalitate progresibo eta ekitatiboagoa sortuz, hezkuntza eredu berdintzailea eta berdintasunean eta hezkidetzan oinarritutako hezkuntza eredua sortuz, gora borroka feminista eta gora Euskal Herria Bildu feminista. Gora.